Kaixo, ze moduz Joko Ona podcastan zaude, hementxe Olatz Salvador, Lore Nekane Bilela Baitia, eta semua, Ainhoa Vitoria, kaixo danoi. Gaur gainera, ropaz aldatu barik, kasu honetan, ze guretzat ez da astebete pasa. Irudiari buruzko datu eta informazio asko hortxe haidien geratu zen, eta aprobetxatu dugu bigarren atal bat iteko, irudiari buruz hitz egiteko. Gauza asko dauzkegu kontatzeko, ez da? Egingo dugu lehenengo kareta, eta gerokoak. Joko Ona, Ainhoa Vitoria, Olatz Salvador eta Lore Nekane Bilela Baitia. Eta irudia beti lotzen dugu, lehen aurreko kapituluan komentatu duguna, sare sozialak, bai, sare sozialentzat ze garrantzitsua den irudia, eta ze garrantzitsua bilakatu den guretzat gure irudia, erraminta honengatik, Zelan ikusten duzu zuek sare sozialen eta irudiaren harreman hori nola bizitu zuek? Niri adibidez asko kostatzen zait eta ez dakite gertatzen zaizuen edo, baino badago fenomeno bat ikertuta dagona dela, zure aurpegi atatzen bada igotzen dezun argazkian, like gehiago dazkala, baino askoz gehiago. Eta nik daukat oso konprobatuta, eta berdin da, egotzen badezu kartelo bat joko ezula gira mundial bat Musekin, zure argazkia egotzen badezu gehiago ikiko ditu. Bai, izaleke. Kezkagarria, ze bukatzen dugu, gure irudiaz oso menpe edo oso baldintzatuta, eta ez da, ere ez justoa, gure irudi edo estetika horrek baldintzatzea kanpora iristen dana gugandik, igual. Bai, zuk sare sozialekin ze harreman dauketzu, Lore? Ez sare askorik gustaten. Eta erabiltzen dut, gaur egun ez badazu erabiltzen. Zuen kasuan gainera beharrezkoa duzue igual, edo? Alde batetik musikarik izan da eta erraminta ona da, bai, ezagutzera emoteko, eta gaur egun ote zu bezal barko, baina musikari edo espasara bai, pertsona holan de a pie, ez que ez bauzuz erabiltzen sare sozialak super out zauz, ez da, sozietate honetan gaur egun. Eta nik adibidez Instagram kostaiaten egitea, eukin noben Facebook eta zan euen, beste bat egin behar dut, que pereza. Eta egin noben Instagram, tordonon ja Facebook ez dut erabiltzen, edo bata edo bestea, dana batera ez. Eta Twitter bestekot, ez que pereza. Gero erabiltzen dut, eta batzutan, dinot, mingote gozetxu bet, ez dakiz zer, baina kantzeu iten naz, gero ganera eske, sare sozialetan, batez Instagramean ikusten dugun guztie, ez da perreala. Batzutan pasetan jatzu, ikusten duzu nonor, beran Instagrama dekozu, ez da, segitzen duzu, eta moten deu, dekozu zentzazioa, pertsona hau bai ezagutzen dut, eta zaragon beragaz inoz bez. Eta moten deu ezagutzen duzu, igual kaletik gurutzatu eta dekozu impulsoa saludetako. A ber, ez duzula ezagutzen, bakarrik ikusi duzu beran Instagramean, eta igual hor erakusten duena, igual ez, seguro, hor erakusten duena, ez dela beran benetako izakerea, beran bizitza ez da, bakarrik ze hor ikusten duguna da. Bai, fikziozko errealitate bat da. De color de rosa. Bai, zuk asmatzen duzun errealitatea da. Eta hori Black Mirror, telesaia. Bai. Hago bat oso sare sozialei buruzkoa, eta beldurgarriena da oso antzekoa dela realitatea. Zein hori, laik emotearena, eta hori? Bai, baloratziana, ez? Pertsonak baloratzen zoiaz, eta azken finean Instagrama hori da. Zure estatusa egotzen zen, edo jetxi. Eta lan bat... Bigarren demoradiko lehengoa ikusi nahi gaizu erun bait, edo jarriko dugu. Jarriko dugu, deskribapenean. Honek, sare sozialak eta guai dauz, baina irudiagaz dekien harremana oso gutxagarria izan alda, eta jente asko mindu aldeu bai. Urrengo atala, uste otala, ingo dugu berba osasun mentalari buruz, eta osasun mentalari txar iten dutzen gauze, gaur egungo gauze holan importante bat dire, sare sozialak. Gainera, ikerketa bat egin zen, Instagrama aztertuz, eta ondoriotako bazan gaztien artean depresioa eta antxetatea handitu zala Instagramaren erruz. Facebook da Instagraman jabea, eta Facebookek erabaki zauen eskutatzea informazio hori.
Nola, bueno, klaro, baina horri izkutatzen zabitzena oso jebia da, ezta? Eta ez dakit ikusi ez zuen horrekin lotuta baita La Red Social izeneko dokumental bat Netflixen da. Bai, dokumentala beldurgarria da baita. La Red Social, Netflix. La Red Social, hori da, bai. Aipatzen ditu gauza guztiak eta nola Instagram adibidez dago sortuta adikzio bat sortzeko erabiltzaileengan eta pixkat iaia eskuetatik alde egin ziren fenomeno bat, ez? Neri adibidez gertatzen zait ez dakizue, igual autobusaren zai eta konturatu orduko ja mobila behiratzen naiz, eta ez dakitzeain naizen behiratzen, eta histori batetik bestera saltoka, eta bapatean esan, zertan nahi naiz. Eta eskatzua gertatu, sentitzea, jaten dozunean asko, igual, doroiozula, igual ordu bete janda, enpatxo hori, Instagramekin edo sare sozialekin niri gertau izan gat. Egotia, zuk esan duzuna, ez? Ordu bete, ez dakitzula zertan nari zaren bez, baina gainera sentsazioa da, beteka da, betetan hau, ze gertatu da, eta da, irudi informazio askoren beteka da. Eta antxetatea, hortik dator, klaro. Jo, eta gainera udan, batzutan da gogorra lanean ari bazera ikustea jendean oporretan eta zu baino asko zobeto berez, beraik eman nahi duen irudi hortan, gero igual lur jota dago, baina ikusten ez hor ondartzan eta hori ere batzutan mingarria izan daiteke, ez? Zuk zure buruari ja exigitzea jo eta pertsona hemen dago, eta ni zer, eta ezagutzen den jendea ansiedadea sortu diona horrek, ez? Eta hor ere erortzen gera, aurreko batean hitz egin genuen lehia eta konparazioa eta gauza guzti horiek, eta zenbat like dazka besteak, eta zenbat jarraitzaile ditu honek, eta festivalak ere musikaren kasuan hasi dira kontratatzen, aktorei ere gertatu zaiena, jarraitzaile kopuruaren arabera, eta horrek hainbeste baldintzatzeak derrigortzen zaitu horregotera hori jarraitzaileak lortzen, eta azkenean... Jakaboan bai musika desvirtualizatu egiten da, ezta? Ja, igual esteko horren beste garrantzie musikak edo egiten dozu, taldeak egiten duena, baizik eta irudiak dekola garrantzi gehiago, akabon irudia da, sare sozialetan saltzen dozuna, eta horrek erakartzen dauze jarraitzaileak. Eta hori, akabuen ja talde asko edo musika asko famatu egiten dire, musikari asko famatu egiten dire, ez bat ez be musika gaitik, baizik eta inguruan sortu da bien komunitateagatik, ez? Eta zuei gertatu jatzue publikatu duzuen argazkiren bat igotze duzue, eta behiratzeko joera hori uki duzue, behiratu zenbat like uki duzue. Nik uste da no sentitu gula, ez? Nik horrela jakin dut, aurpegi agertzen ez danean like gutxi daudela. Ikusten nun, baina ageria igual erdia, Bai, guri beparinen pasten jaku, diferentzi da terriblea, bai. Ai, ama, bueno, Instagramek gainera mundu perfektu hori edo erakutsi nahi dau, eta filtroak, ditxosozko filtroak. Zuek erabili izan duzue? Bai. Ni saiatu naiz erabiltzen jolas moduan, eta ez filtro de belleza bezala, ez aurpegi estandar perfektu hori agertzen dizuna, hori oso beldurgarria izan daiteke batzutan. Eta joera ikusten duana, ja oso gaztetxoengan da filtroiek erabiltzeana eta irudi hori agertzearena beti. Eta realitatearekin gero topatuko zera, lehenago edo beranduago, eta agian zure buruari mina aldiezu eman, baita, ez? Saiatu nahian perfektua izaten, perfekzioa hori balitz bezala edo... Eta zure burua engainatzen ari zara. Ezagutza jentea egunero Instagramean stories bat jartzen dugunean, bera zeuzer esaten edo bera zeuzer egiten, beti filtro bategaz, horrek filtro bateko zuna espanak handi, abuelan, zuderalan, eta ez da zure aurpegia. Eta egunero filtro horregaz. Orduen ja, nik, klaro, ikuste duten ez bera Instagramen, eta gero ez dut ikusten pertsonal, fizikoki, orduen, klaro, pentsatzen dut, ja beran aurpegi hori dela pentsatzen dut. Eta gero pentsatzen dut, eta bereari igual bepasako jako, eta gero ikusiko da izpiluen, eta dino, esteko ez horrek espana, eta kauen joan beharko dugu operaten edo zeuzer. Ja sartzen jatzu hori buruen, eta gero ja zara ikusten ondo. Gertatzen ari da, Lore. Gertatzen ari da, ziru jauek esan daue, dagoeneko hori gertatzen ari da.
jende gaztia gainera, eta gero eta gaztiagoak dabitz, juten estetika zentruetara, euren aurpegia filtrua jarrita, filtro hori euren aurpegian ikusi nahi daue, eta argazkia lehen zan artista baten aurpegia, ontxe erakustotzue zure aurpegia, baina filtruaz. Eta iztazu hau, mesedez. Hori da. Inau, holako buruz dizen. Hori da, Ke fuerte. Eta gainera gaztetxuenen artean joera hori da, orduan. Ze arriskutsua, zuk esan duzu. Gero topatuko dira eta esango dute, ni nire, beste ni bat. Bai, hori da. Ikere filtro hori jarri nion. Eta gero gainera, jungara, munduan zehar, ikusten die, zelan edertasun kanon batzuk markatuta daz, eta badau adibide bat, kasu bat Asian gertatzen ari dana, begixak zabaltzia eta handitziana, eta arazoa oso ondixea da, ezkenean euren edertasun kanonetik kanpo dau, begiak handiak eukitzeana. Orduan, zuk ikusten baduzu eredu bakarra, eta dela, emakumeak begi handiekin, zer nahi duzu, eredu hori. Orduan, nola aldatu hori, eta Instagramen igual sentsazio hori badau, filtro horiek erabilita eredu bakarra erakuste dut zuela, begi handiak, espan handiak eta sudurra fina. Hori da erakusten. Ni Japonen egon nintzenean nik ikusi nuen hori, argazki asko bertako jentea, japonesak, oran modeloak, baina begi europeoak. Eta hango batek konta asko opera egiten direla gure moduko begiek eukiteko eta flipeta eratu nintzen. Ke? Bai, hori. Karo, hemen ez dugu ikusten, ikusten dugu beste gauze batzukaz. Imaginatu Asiako edertasun kanona izango bazan, ez? Kanon hori. Guk danok... Japoniako edertasun kanona da hori bai dala niretzako perbersoa, ze da ume baten itxura, aurpegia. Baina gero ahotsa eta gustatzen zaiola ahotsa ume agudoa, orduan ni adibidez beraientzako uste nintzala nahiko satanika, porque zean hola hori inozentzia eta hola zekaten ahotsa hola super agudo eta bizkate umeak balira bezala manga marrazki bizun danatan moduen. Eta normalean manga horretan agertzen dire, pertsonai bardine batzutan da ume baten itxura deko, gero ez, eta emakumeak beti dire, aurpegi horan begi handiek oso ume aurpegitzue eta botza, baina gero gorputza, 90-60-90 ez, 120-50, 120, baina gero, eta superluziak eta aurpegitzu beti umeana, eta holan izaten diren marrazkian, eta gero, klaro, holan gure ere izen, danak. Hor nahastutzen da igual ere nik uste arrazakeria, ez, zeren okzidentalen itxura da, hola, esaten da, desiragarriena kanon hauetan inposatu dizkigutenak. Eta ni egon nintzen Madagaskarren eta ere iragarkiak zean, pertsona beltzak ikusten zana zuritu zituztenak filtro bitartez edo makillaje bitartez pixkat gure estetikara gerturatzeko edo. Eta hori ere egia esan beldurgarria irutu zitzaidan. Eta afroan kasua ere bai, ez? Nola, ez dauen ondo ikusita afroa erabiltzeana eta turbantea urtetan erabili izan da izkutatzeko. Euren nortasuna dan, ez? Euren nortasunan partetan itxura edo ezaugarria dala afroa. Eta ondion mantentzen da, ez? Eskola batzutan. Bai. Ustez, irakurri nula Sudafrikan egon zala gatazka zietelako guztien eskei egia soltera maten eta bat atera zan jarraituzuna solte eta egin zuen orkeston borroka eta egia esan iruditzen zaigu hain ez dakit kuestiona ezina ez, zure hilea ateratzen zaizuneran eramatea, ez hor ere badaude jazarpenak, badaude estereotipoak eta aurreiritzi pila eta... Ez gago gustatzen. Bueno, holaxe da, eta fango gara aldatzen, imaginatzot, edo ez dakit, hemen kasu honetan iruditzen jatz aldatzeko gauza asko da zela, eta igual okerrera doiala, ez? Sare sozialak ikusita. Baina fisikoaz aparte, irudia lehenko atalean komentau izan dugu, ez? Kanpoko irudia bai, baina barruko irudia, ze irudi ematen duzun, txintxo irudia, eta
Hortaz aparte, sare sozialetan be hori erakutsi behar da, ez? Adibidez, ez dakit zuei gertatzen jatzuen, baina zuen jarraitzaileek idazten dut zuenean, sentitzen zuen behar hori... Erantzutekoa. Bai, erantzun beharra, ai, ama, ondo geratu binaz, hori be badau. Bai. Ezin zara borda izan. Puntualizazio bati nahi dut. Bale, esan, zuk eskatu. Mesedez, zaleei, taldeak informazioa nunbait eman dezakenean edo Googleen topatu dezakezunan, mesedez, ez galdetu artistei. Artistek orokorrean daukate input handia eta exigitzen du iaia eguneroko lana sare sozialak hori mezu guzti hauek erantzutea, eta oso frustrantea da zu egon zeanean X denbora prestatzen informazioa nola eman, edakazunan webgune bat daudenean medio desberdinak konsultatu daitezkenan gauzak, zuk hartzen duzu zure posta, zure historian, bihar kontzertu zazpitan ezakize, eta hurrengo mezu bat. Zer hortan da kontzertua? Bai, desesperantea da. Hori nik ikusi dut. Ez dezunik topatu inun, ez desin izten. Jonfer titular desesperante. Bai, eske. Eta bai jaso duzu ega... Bai, askotan. Eta zelan erantzutu duzu zuek? Modu korrektu horietan ez erantzuten. Ez que, claro, bilatu. Olatzen ondino begatxaua da. Bera da musikaria, bera da bera. Claro, belako hori. Niteko nire Instagram pertsonala, Lorenekanena, gero gau belakorena. Orduen, pastan dana da, niri be bidaltzen doztizela olako galderak, eta esko, a ber, galdetu belakori. Ez dauketela zer ikusirik. Orduen, nik askotan, ez dut erantzuten, esaten da, hasta luego. Ez dut erantzuten eta listo, baina pentsa dut, bueno, ez tekote horren beste presiño txarto geratuko gara ez, ze pentsa dut behitu nire Instagram pertsonala da. Gure badau jakin idatziko dugu belakonera. Gero ja belakonean erantzun lau gara, ez da zure modu. Arraia beste bati aldiozu pas. Nola diferentzatzen duzu pertsona eta artista? Gaizki nahiko lan hortako. Batzutan da mutu izan naiz ez jartzea beste izen bat edo banatzeko pixkat. Azkenean sentitzen naiz beti lanean nagola. Aurrekoan behar iziaten mezu bat, beti gertatzen da. Instagramen edo zimontutan sartzen zaizu, eta zan antolatzaile bat kontzertu batzuena, larun batean gauko 10:00 da, esan nun. Zegoen momentutan naizea idaztena. Pues bai, orduan ez deskansatu gabe pixkat. Dozi momentutan, laneko gauzak, saiatzen naizena separatzen, baino generatzen diana zarata mental bat erantzuten deten arte, edo kudeatzen deten arte, edo borratzen deten arte, baino hor, hola, molestatzen. Zure irudia pixkat zikintzeko arriskua dauketzu? Ez badozu erantzuten edo ez badozu... Nik uste hori jendeak ulertu behar dula, eta badakit jarraitzaile asko dituzten pertsonak ere eduki dutela ansietatea horregatik. Kriston mezu input potentea, ezin erantzun denei, eta jendea serretu, eta jendeak exigentzia maila oso altuarekin, ez? Jendeak nahi du horrela artista edo hori aktore edo top hauekin zenbat eta interakzio gehiago hobeto, ez? Orduan, hau ematen badezu gehiago eskatze dute eta zagutzet jendea, inkluso pertsona horiek aurrez aurre ezagutu, hau eman eta hau eskatu. Edo egonda jendea, jundan adibidez, guazeneko aktoreen herriraino, hauen bila, guraso eta seme alabak, behaien bila, nahi dutelako berarekin ezakit zer. Eta iruditzen zait, inbasio maila bat pertsona horren horekan baldintzatu dezakena, eta stop. Ahaztu egiten jaku batzutan pertsonak direla. Zaindu, maite dituzun artistak be, zaindu. Horrek esatezu bezala, si me queréis irse. Espazioa. Gainera... Gauzetu bete zango testekona zer ikusirik, eta oin ez egidu, kontzeko ordenaz esan dozu, pentsan hemen beste izen jartzea, tal, igual jarri behar nula. Hola, Salvador. Bakiz zer kontaraztan beste unean nire aitak? Bitu zela kasualitatea. 80. urtean, edo 89, 80. urtean, nire aita eta zure osaba, Iñaki Salvador, egon ziren, gainera, ETB-en, zertzenetan, lanean, biok batera, programa eta informatibo eta olako zeran karetak musikatzen.
Hala. Eta biok batera egon ziren lanean, zure saba eta nire aita. Eta behitu oin. Eta gaur egun 30 urte berandago zutan Lo bat egon. alaba. Beraz, elkarrekin. Ondino, Ze polita. ondino ni jaio bariko nintzen, da zube igual, zela horreta beratzi, Ni horreta mar. Hortxe. Hortxe, Ni bidean. Ze polita, ze polita. Zimaz hori gure noen Oso kontase, ondo, oso ontsa ondo. akordanaz. Bai. Bueno, hau, kuriosidadez, pues polita, hau, zuk bakarri dakitzu oin joko ona entzun dozulako da ikusi dozulako. Gainontzekoak ez dakixie. Ez, baina, bueno, jarraituta, eta ja bukatzen joteko, baina, bueno, ez dakitzuek sentitzen duzuen emakumiok batez be, nik sentsazio hori dauket, perfektuak izen biogula beti, bai fizikoki eta bai gure izakera aldetik, ez? Horregatik galdetzen notzuen, sentitu zuen presio hori erantzuteko, ondo erantzuteko, ze izan behar dugu onak, izan behar dugu zintzuak, izan behar dugu perfektuak. Ane Lindanek, badauke, youtuberrak, badauke Pikara magazinean ikusi dugu bideo bat dela feministas de mierda, eta oso ona bat titularra. Berak esaten dau, eta oso hausnarketa interesgarria iruditzen emakumeoi kostatzen jakula hitz egitea kakai buruz. Edo kaka guria daukegu, bueno, kaka itxera noia, edo taberna baten hau komunera noiak kaka imiotelako. Eta, ez dut kaka ingo, ze bestela zein txarra aukiko dago, eta ez dakiz zer, eta nola sentitu egun presio hori perfektua garenez guk ez dugu kaka itxen. Orduan, gure gorputzak esteko... Hemen ez dago ezer, hemen globotxo bat dago eta listo. Eta, bueno, jarriko dugu, deskribapenean ikusteko, benetan, barre batzu botatzeko oso ondo dau, Ane Lindaneren bideoa, eta feministas de mierda, hori igual aldarrikatu beharko dugu, ez? Bai, nik adibidez nire gertuko zirkuloetan ja tabu hori kendu nun aspaldi, eta askoz lasaiago bizi naiz, eta... Instagramen be, bai. Kakataz. Ni nahiko eskatologika naz, holan zaten da, ez da? Bai, badakigu. Eta asko, bai. Ez que beste unean esan dugu, kakain behar dut, ezin behar dut. Eta, karo, kamerino txiki baten danok batera, eta esan listo. Eta honek, gure dozu lore intimidade pixka. Bai, urtetea eta lasai. Ez que, bai, egunero danok iten dugun zeu zer da. Bueno, egunero igual asko zetea da. Ojalá. Bai, batzuk suerte hauki edo. Nira lore musikan ez dakazu sentsazioa hori, festivaletan, ez dakin, edozein lekutan kakaiteko gaizea laia. Gaur egun bai, honek askiak zarie. Superviventzia zen bat, ja... Komun kimikoak honek argi barik... Usain txarraz, ja. Apulso, ez da zu gure zebez ikutu, apulso, ja. Edo non, ja. Bai. Baten ninoen be bai, eszenatoki baten atzean, eszenatoki azpian. Zor, berretaz, ez digan duen euki komunik. Ba, listo. Eta, esan, ez que ezin dut, giau. Zeran urtengot eszenatokira holan, eta pentsan, hobeto oin, eta ez kontzertu erdian esan, bueno, parkatu, banoa, ze kakan irrinaz. Bai, egin behar da, eta danok egiten dugun zer da, eta askotan, pelikulatan be, ez dugu ikusten emakumeak horrek eus ekiten. Hilerokoa be, hilero dekogu emakume guztiok, eta beti izkutatu, ostuin behar dan zeu zer da, ez da? Ostuin behar dugun zeu zer da. Ezin dena erakutsi. Zenbat bidera institutuan hartu dugu motxilatik tanpoia hemen izkutuan komunera. Zer gaitik iten dugu hori, bastakit. Eta pelikulatan emakumeak noiz ikusten dugu zilerokoagaz. Eta lehen zuke komenta duzu Sex Education edo zuk ez dakit? Bai, Sex Education ikusten aritu gara eta badau kapitulu bat, protagonistetako bat komunian dau eta txixe itxera doia edo euskalo zertara eta konturatzen da hilekoa jetxijakolak kuleroa sekundu daudelako. Eta gainera erakusten dutzue lehen plano batean kuleroa zikinduta. Eta niretzako izan zen, ostras, ez dut sekula ikusi, ez? Olako plano bat. Ez da kompresa nuntzioetan. Hori da. Likidito urdin... Hori da, beti komentatzen dena, ez? Zeru koloreko bat egiten dere. Ez da irakusten, klaro. Potxokien odola emoten da, bai. Eta hau da, zerbait, dan hori pasaiakula behintzet baten,
Eta ez dugu ikusten, telebistan, pelikulatan ez dugu ikusten. Lore, ez duzu kontatuko? Bueltatuz Instagramera eta ze fastistak dian. Emakume batek igozun bere argazki bat ola etzan da, eta zeukan galtzan mantxa bat hilekoana, eta zensuratu zuten argazki hori. Ke dices, bai. tío? Instagram, fascista, bai, totala, hola da. Ez dakiz egaituteko un Instagram. Wow, jo, Ke asko. Amaman historia. Hori, mantxurroiak eta hori, beti pasaiaku, nonoiz pasaiaku, emakume guzti hori. Eta baten institutoan, pasaiaten, goizean izartu, jarri tanpoi handi bat, eta joan institutora, lehenengo ordua, teknologiako klasean, eta ordu bete baino zan pasa, eta loitu neuen kuleroa, frakak, eta asientu ebe bai. Eta itxero neuen, klaseko guztiak urten arte, nire laguna eratu zen nigaz, zan hau zuen eske, karo, loitzu indotana. Eta orduen, teknologiako klasera zen beste klase baten, joan zen nire lagune gure klasera, nire sudaderan bile, bajatu zen, jarri neuen sudadera hemen, garbitu neuen asientue, eta joan ni bizinaz mungian, bueno, nire aita ama, bizi dire, kanpoaldean, mendien, kotxea behar da. Orduen, nire mama bizi zen mungian herrian, joan nintzen, urte neuen eskola institutotik joan nintzen amaman etxera, kendu neuzen kuleroak garbitu, garbitu nintzen ni, eta inbin neuzen, nire amamaren kulero batzuk, erraldoiak izango ziela. Hasta las tetas, holan. Holako kulero, genera horrek akorretan zara kulero zuriek txikitxutan dekozunak amamak inde, horrek zuriek zuletxuka, hasta holan. Una monada, baina. Horrek kuleroak emini frakak eta institutera barrien, eta hon nintzen, kasi egun osoa institutuan, amaman kuleroakaz. Isiltasunien horre. Eta inorentzen dugu sufrimendua da hori, eta hori garbitzen, kriston lotxagaz, Osea, mesede zinokek ikustea hau. Bai, nire gertatu jat, zuri ere bai, segurazki holatz. Eta askotan kontzertutan pentsatzen dut. Ordu bete eta piku kontzertue, hileroko gaz nau, aberez baiat eskapetan hortik. Bueno, ni ontxe bertan hilekuaz nau, eta bildurraz nau aberzik induko duten. Eta hola da, hola da. Beti pastan da, baina. Eta zikintzen bada eta ikusten bada unanok, baina eske normala da. Oitu behar gara ja putxu beto horretan. Pasen naturaltasunaz. Bizitzera, hau, hilekoa gure bizitzan parte, garrantzitsuenetako badaukelako, ez da. Neskak, plazerra handia izan da. Berdin. Ja, bota dugu dana, irudiari buruz. Datorren astean osasun mentalari buruz hitz egingo dugu eta interesgarria izango da oso. Mila esker neskak. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Agor. Gaztea.